Bueno, guk kanpaina asko egiten duen Gernikara, mintzen gendu zen mai ingurupe bai, eta pegatinek, eta kuadru Gernikara bai, eta firme bat zen da egiten gendu zen hori. Eta horako kanpaina baten, reklamazio batzuk ez da egiten udalari, ala Eusko Jaurlaritzari. Handik eta denpora gitzitzen, agertzen zen Dakarren Gernikara barik, morren eskulturie Gernikara. Eta gu orduen azarre egon ginen, eta Gerniken periodiku eta udalak hasi zen atatera. Nahi zeben guk buru etxie gu lehengo agertzian. Eta guk esan zegoen guk ez. Gu ez gauzela morren kontra, baina ez dugule gure mor izan ditela Picassoren horrez.